Muchas gracias, Darío. Tuvimos en 2005 en... Eskerrik asko, Dario, 2005 izan genuen aukera Zelinger entzuteko bere esperimentua kontatzen. Eta orain urte batzu geroago, zuri entzutean nola egiten diren IBM-ko dispositiboak, benetan itxaropentsua da, zoragarria izan da, eskerrik asko. Nagusia entzuteko unea iritsi da. Jean-Pierre Sauvagek emango du makina molekularraren sortzaileak. Jean-Pierre Sauvage... Jean-Pierre Sauvage. 16 por el diseño y síntesis de máquina... Amaseian, makina molekularen diseinu eta sinentesiagatik, bere taldeak lehen muskulu molekularra asmatu zuen, eta ikertzaile esperimentalen talde batekin batera seinale bat jasotzen duenean uzkurtzen eta lasaitzen den 8 nanometroko objektu bat sortu zuen. Adibidez, mini-robot artikulatu gisa erabiliteken objektu bat. Ziur gaude, gaiak jakimina piztu dizuela, eta beraz, ongi etorria egingo digu Jean-Pierre Sauvageri. Berak makina eta motor molekularrak, biologia eta kimikara izeneko hitzaldia eskainiko digu. Do you hear me? Zuten aldi da zuen, ondo? Hau da, beti planteatzen dudan lehen galdera. Oso pozik nago hemen egoteaz, noski ezin da bestela izan. Eta gustatuko litzaidake alden neurrian nire aurkezpena martxan jarri. Ea, ikusten dugun lehen diapositiba. Yes. Bai, bueno, lehenik eta behin, gustatuko litzaidake nire eskerrona adieraztea antolatzaileei. Antolakuntzan lan egin duten pertsona guztiei eta eskerrik asko Pedro Miguel Etxenikeri gonbidatu nauelako. Eskerrik asko baita ere Ricardo Díaz Miñori. Badakit ekitaldia antolatzea oso zaila dela eta bikain egin duzue beraz zorionak. Bueno, alda dezagun gaia erabat. Hitz egin dezagun molekulei buruz. Espero dut utziko didazuela sarrera txiki bat egiten. Uste dut behar bada publikoaren artean egongo direla molekulak ezagutzen ez dituzten pertsonak, beraz labur hor txiki batzuk emango ditut. Molekulak hau dira. Hau da atomo multzo bat. Eta atomo horiek konektatuta egon behar dute lotura kimikoen bidez. Hemen ditugu bi adibide. Ur molekula, bi hidrogeno atomo eta atomo zentral bat, oxigenoa. Eta gero, CO2 eskuinaldean, asko hitz egiten dugu CO2aren inguruan. Molekula zoragarria da, ederra da, barra txiki bada, eta karbonatomo bat eta bi oxigeno aldidietan CO2, eta asko kritikatu da, jende asko uste du CO2 molekula gogaikarria dela, baina ez da horren beste. CO2-rik gabe ez genuke fotosintesik izango, eta fotosintesirik gabe ez genuke bizirik izango, oinarrian, gure lurrean. Beraz, ugaztun guztiak desagertu egingo lirateke. Mundu guztia desagertuko ginateke, azken batean. Beraz, garrantzitsuena da kontrolatzea CO2 kontzentrazioa atmosferan. Baina ezin dugu erabat eliminatu, ze horren ondorioak ikaragarriak izango ziren. Beste molekula bat nitrogenoarena 3 lerro zuri ikusten ditugu, atomoak elkarren artean lotzen dituenak. Horrek zer esan nahi du lotura hirukoitza dugula. Eta lotura hirukoitz hori, horren ondorioz nitrogenoa oso egonkorra da. Beraz, oso zaila da N2 beste zerbait bihurtzea. Eta hori gatazkatsua izan daiteke, ongarriak behar ditugulako, eta ongarriek
ongarriak lortzen dira NB beste zerbait bihurtuz, beste molekula bat bihurtuz. Ederki. Hemen beste molekula bat dugu erraz xamarra, bentzenoa. Bentzenoa molekula oso erraza da, sinplea da, 6 karbono atomo ditu eta karbono atomo horiek antolatuta daude hexagono bat sortuz. Perfektua. Eta gauza bat jakin beharra dugu. Guk ez ditugu atomoak, karbono atomoak irudikatzen C erabiliz. Baizik eta hexagono bat marratzen dugu eta esaten dugu erpinek adierazten dituztela karbono atomoak. Hau da aurkezpenean zehar ikusiko dugun zerbait. Jadanik ez ditugu zeak ikusiko, baizik eta erpinak ikusiko ditugu. Eta karbono atomoak modu honetan irudikatuko ditugu hemendik aurrera. Pasa gaitezen molekula komplexuago batera. Gustatuko litzaidake apunte batzuk ematea sintesiari buruz. Garrantzitsua baita kimikan. Kimika molekula berrien eraketari dagokio bere helburuetako bada, oinarrezkoa baita gizakiarentzat. Eta ia gure jarduera arlo guztietan hau garrantzitsua da. Eta molekula hauek erabili egingo dira gero medikuntzan, farmazian, nekazaritzan, eta bar. Eta beraz guk molekulak sortzeko arte hau dugu. Eta molekula hau rekor baten antzekoa da. Hau da, beldur pixka bat ematen du ikusteak, ez? Molekula hau garatu egin da, hainbat erreakzio askoren bitartez, elkarren artean. Eta ikertzaile talde batek sortua da. Nikolau eta bere laguntzaileak 12 urte behar izan zituzten molekula hau sortzeko. Hau ez da pertsona bakarraren lana, noski 20 bat ikertzaile egon ziren ikertzen molekula hau sortu ahal izateko, konposatu hau sortzeko. Azken batean, konposatu honek 2 mendeko lana baina gehiago behar izan du. Impresionante iruditzen zaitu, horregatik ekarri dut honea, eta oso erabilgarria da, guk molekulak komplexuak garatzen ditugunean. Zer ari gara egiten? Kimika berri bat. Eta ari gara aurrera egiten kimikan. Eta ari gara tresna berriak sortzen, eta kidego zientifikoari esker beste molekula batzuk ere sortzen dira. Hori izan da nire sarrera laborra, oarroiek eman nahi nizkizuen. Eta orain gustatuko litzaidake nano eskalara joatea. Askotan nanometroei buruz hitz egiten dugu, eta eskala nanometrikoaz. Zeinean objektu niminoak egoten dire, nanometro da 10 ber minus bederatzi metro. Eta duela aspaldi aurkikuntza bat egin zen, istripuz, Erresuma Batuan eta Estatu Batuetan, hainbat ikertzaileek esplikatu zuten, edo baldintza beharrezkoak azaldu zituzten molekulen sorrera azaltzeko espazioan. Imagina dezagun zenbat metro kubiko ditugun espazioan, volumen ikaragarria handia da. Beraz, ikertzaileek aurkitu zuten, molekulak egiteko alegin horretan, espazioan beste molekula guztiz ustekabeko bat sortu zuten. Eta fulereno deitu zuten. Fulereno C60. Zergatik C60? 60 atomo antolatuta daudelako esfera baten antzera. Hemen pantailan ikusten dugun bezala futbol baloi baten antzekoa. Gaur egun futbol baloiek kolore asko dute, geometria komplexuagoa da. Baina imaginatzen baldin badegu futbol baloi tipikoa oso antzekoa da. Fulerenoan oso antzekoa eta fulerenoak nanometro baten neurria zuen. Hau
istripuz aurkitu zuten egia esan. Baina aurkikuntza garrantzitsua izan zen eskala nanometrikoan. Hau da, zuen eta mainu txiki horregatik. Aurrera egin dezagun gure bidaian. Orain, molekula sintetikoak ikusiko ditugu eta konparatu egingo ditugu biologikoekin. Hemen, bi baieztapen ditugu. Molekula sintetikoak objetos estatikotzat jotzen dira. Bai, mugitu egiten dira pixka bat, baina oinarrian ez dago kontrol bat molekula hauen mugimenduan. Eta, beraz, mugimendu estokastiko edo aleatorioak egiten dituzte. Biologiaren arloan aitzitik, mugimendua kontrolatzea guztiz funtsezkoa da. Edozein organismo bizidunek motorrak ditu, makinak ditu, makina errotatiboak ditu, baita molekula ibiltariak ere, hau da, uzkurtzen direnak, luzatu egiten direnak, eta molekula hauek normalean molekula familia zabal bateko parte dira, hau da, proteina motorrak izenekoa. Orain bi adibideak jarriko ditut. Benetan ikusgarriak iruditzen zaizkidan bi adibidet. Hemen dugu ATP sintasa, izango litzateke lehen adibidea. Eta behar bada jakingo duzue, bizitza oinarritu egiten dela ATP-an. Trifosfato adenosina, hori da bizitzaren erregaia nolabait esateko. Eta autoan guk badugu erregai bat, erregiten da, CO2 sortzen da, ura eta bar, baina gu mugitzen garenean eta ahalegin bat egiten dugunean zer erretzen dugu. Edo ze degradatzen dugu ATPa. Hori da gure erregaia. Eta, hau da, molekula komplexua da. ATP, ADP bihurtzen da, degradatu egiten da, ATParen modu degradatua da, eta natura oso ekologikoa da, eta gu ere oso ekologikoa da, ze ADPa hondakin bat izan ordez, ze gertatzen da ADParekin? Gorputzak birziklatu egiten du, hidrolizatu egiten da ATPa, ADPa sortzen da, eta nolabait lehen goratu egiten da, eta berriro ATPa sortzen da. Eta prozesu hau garrantzitsua da, ze egunero ia gure pisuaren erdia lehen goratzen dugu ATPan. Horrek ekarri nahi duen guztiarekin kiloei buruz ari gara. Eta hau motor birakaria da, eta ATParen lehen goratzea arduratzen da bere modu degradatuan ADPan. Beraz, motor birakari oso ederra da, egia esan behar badut. Eta asko aztertu dute biologoek, eta bideo zoragarri bat dugu webean eskuragarri, bat baino gehiago daude, konsulta dezakezuenak. Ematen du zientzia fikzioa dela, baina hau oso hurbil dugu, errealitatetik oso hurbil dago. Ehunka eta ehunka xehetasun daude erabilgarri motor birakari honetan, ze luze eta zabal aztertu baita. Integratuta dago mintz batean, mitokondriaren barruan, detaile gehiago emateagatik, eta hemen ikusten dugu rotorea. Ikusten dugu ardatza, utsunean sartzen da, protein utsunean roskantzekoa du, eta bira egiten duenean ATPa sortzen da. Eta ATParen forma degradatua ADPa hori da hemen optimizatzen dena, eta gero denbora bat igaro ondoren berriro ATPa sortzen da. ATPa ateratzen da, bir sortua berriro. Prozesu oso ederra da, gure gorputzean ematen da, eta jakin behar dugu izaki bizidun oro lurrean oinarritu egiten dela prozesu honetan. Oinarrian erregenerazio sistema berbera du, ATP sistema berbera, sistema egia esan oso presente dagoena izaki bizidun primitiboenetan. Eta egia esan horrek apaltasun handia erakutsi beharko liguke gizakioen nire ustez. Hemen beste adibide zoragarri bat dugu kinesina. Kinesina ibiltari bada.
mugitu egiten da zelulatik, funtzio oso zehatza du. Hau da, zelulan garraioa egitea. Zelulan biosintesi lekuak ditugu, non proteinak ekoizten diren, eta DNA zatiak, RNA zatiak, eta bar. Hau da, molekula asko sortzen dira, eta fabrika horiek bidali egin behar dute sortzen duten gai hori, eta bidalketa hori molekula honek egiten du. Kinesinak, alegia. Eta kinesina mikrotubulu luze bada. Hemen egongo litzateke kinesina oso txikia da. Ez da entzima oso handia, ez da oso proteina handia. 300.000 dalton neurtzen ditu, ez da benetan harritzekoa. Eta zelulak garraiatu nahi dituenean sortu dituen molekula horiek, fabrikatu dituen molekula horiek leku batetik bestera, kinesina martxan jartzen da. Ikusten dugu, ibili egiten dela, kinesina. Asko ampliatu dugu irudia. Eta atzealeko partean, kinesinen atzeko partean, poltsa oso handi badago. Eta poltsa hori molekula ez beteta dago. Molekula horiek eraman egin behar dira toki batetik bestera. Beraz, kinesina eraman egiten ditu molekula horiek, ematen du garraiatzaile baten antzekoa. Jarrai dezagun. Kimikari buruz hitz egin dugu orain arte, eta jarraituko kimikaz hitz egiten, molekula bitxi ez hitz egingo dugu. Ze kimikari gustatzen zaio sistema harrigarriak sortzea. Egitura kimiko harrigarria dutenak eta baita ere gustatzen zaio biologia. Kimikariei asko gustatzen zaizkigu kontu hauek. Ikus ditzagun katenanoak eta rotaxanoak. Hemen katenanoa ikusten dugu, espezie honek bi eraztun kimiko ditu elkarri lotuta. Eta ematen du ezinezkoa dela garatzea kimikariek ikusi asko aztertu dute espezie hau. Eta urte mordoa daramate katenanoak aztertzen. Eta inor ezin izan du modu garbian egin, eta modu eraginkorrean. Beraz, espezie hau ematen du ez dela horren interesgarria kimikarientzat. Interesa galdu duela alegia ezinezkoa baitzen garatzea. Baina tira denbora igaroala gauza gertatu ziren, ikus dezagun ze gertatu zen. Schill, aleman kimikari batek, katenano kantitate txiki batzuk egitea lortu zuen, argitaratu zuen artikulu bat 1964, baina inorkatzuen bere lana errepikatu. Horren zaila ematen zuen, mundu guztiak esan zuen, ez, hori ezinezkoa da. Eta orduan, gai hau pixkat anzturan gelditu zen, 20 urtean. So what is the relation? Beraz, zebrurori galdetzen ariko zaneten, ze lotura dago katenanoen eta motor molekularen artean, oso argia da, oso nabarmena. Araia, katenanoak eta rotaxanoak sor baditzakegu, eta horiek mugitzea lortu badezakegu, orduan gauzak interesgarria jarriko dira. Adibidez. Lortzen duen bidoa jartzea, horrelako espezie bat baldin badaukagu, seinale bat bidali dezaiokegu molekulari, eta hor dagoen eraztuna deuztaia, ezkerran zegoena eskuinera mugituko litzateke, eta gero bueltatu egingo litzateke, pistoi moduko bat izango litzateke, motor lineal bat izango genuke, zilindro baten barruan mugituko litzatekena. Eta motor rotatorioen edo birakarien antzeko zerbait izango litzateke. Eta gaur egun katenanoetan eta rotaxanoetan interesa handia duen jende asko dago. Eta orduan modu eraginkorrak behar ditugu elementu horiek sortzeko. Arlo horretan lanean hasi ginenean,
nire taldearekin batera, Jean-Marie lehenekin, nire nagusia baitzen bera, denbora asko pasatu da geroztik, gu proiektu handinai bateetatik abiatu ginen. Uraren molekula banandu egin nahi zuen, hidrogenoa eta oxigenoa. Talde asko ari ziren lanean, proiektu horretan, eta lortu nahi zutena zen horixe, ez? Helburu hori. Dihidrogenoa lortu nahi genuen ura erabiliz. Eta esan bezala ez ginen bakarrak, ze arlo berean talde asko ari ziren lanean, baina gu zorioneko izan ginen, ze emaitza oso interesgarriak lortu bai genituen. Ur molekula banatzea hidrogenoa eta oxigenoa lortzeko, hori ez dugu lortu, horraino ez gara iritsi. Ez dakit noiz ikusiko ditugun gailu horiek merkatuan, ez dakit. Garai hartan, esan bezala, garai hartan, molekula banatzeko modurik ohikoena zen, ibilbide jakin bat hartzea. Beti bide bera hartzen genuen, baina gu saiatu ginen beste erabatera ikertzen. Katenanoak ikertzen hasi ginen, baina bi arlo horiek oso ezberdinak ziren garai hartan, etzegon bien arteko loturarik etzegon harremanik, baina gu abentura batean abiatu ginen, eta hori gomendatu nahi gazte guztiei, ekin abenturari, abiatu abenturan. Denak erabiltzen ziren konposatua zen rutenioa. Beste talde horiek esan bezala, rutenio erabiltzen zuten artean. Ur molekula banatzeko, gauza asko behar dute, molekula transferentzia gertatu behar dute, baina arazo bat sortu zen. Izan ere, hori metal noble bat zen, oso zaila zen, metal hori lortzea, eta ura banatzeko sistema nahi baldin badugu, hidrogenoa eta oxigenoa lortzeko, argia erabiliz, orduan konposatu hori ezin dugu katalizatzaile modu erabili, garestegia delako eta zaila delako aurkitzen. Beraz, beste zerbaiten bila abiatu behar izan genuen. Kobrea zuen konposatu behar nahi izan genuen. Orduan, David Macmillan ezagutzen nuen, nazioarteko zenbait biltzarretan egon ginelako, bera Estrasburgora joan zen, eta Jean-Marien laboratorioan denbora bat eman zuen. Iritsi zenean, hizketan hasi ginen, ezta? Pentsatu genuen, zer egin dezakegu kobrea erabiliz. Izan ere, modu bat aurkitu nahi dugu fotokatalizatzaileak sortzeko oso eraginkorrak izango zirenak, baina kobrezko oinarri baten gainean. Molekula oso sinplea lortua genuen, zen antrolina, baina berdintzaio izena ez da garrantzitsua, baina oso ondo funtzionatzen du metal batekin. Beraz, guk molekula hau sortu genuen, eta, elkarlanean jardutea erabaki genuen, esan zigun zuek egin konposatuak eta gu fotofisika egingo dugu. Eta hortik etorri zen lankidetza hori. Molekula hau sortu genuen. Oso ederra zen. Eta rutenio konposatu horren propietate berak zeuzkan, baina bazegoen beste zerbait. Garai hartan nire lana molekulak marraztea zen. Orduan ez genitu gaur egungo software horiek. Beraz, nik molekulak
marraztu egiten nituen, eta oso entretenigarria da, ordenagailuz egitea baina askoz entretenigarriagoa. Eta zerbait antzeman nuen, ez? Interesgarria iruditu zitzaidana. Begira, bi mutur ditugu molekula horretan, vertikalean ikusten duguna, bi mutur horiek materializatzen baldin baditugu, eta beste osagaiaren bi ertzak materializatzen baldin baditugu, zer gertatuko da? Bi puntu urdinak lotu ditzakegula, eta baita bi puntu gorriak ere. Eta orduan zer lortuko dugu? Zer lortuko dugu? Hori eginda. Uztai edo eraztun sistema bat lortuko dugu, elkarri lotuak daudenak, eta lehen ikusi dugu ze zaila zen hori lortzea. Katenanoen arloa oraindik esploratu gabea dago. Beraz, lan hori guztia alde batera utzi genuen, eta katenanoak lortzen saiatzen hasi ginen, eta oso erraza gertatu zitzaigun. Zergatik Christine Dietrich-Wilgener gaitasunari esker lortu genuen. Tamalez, duela urte batzuk hiltzen, talentu ikaragarriko emakumea zen, eta hilabete gutxi batzuetan lortu zuen katenanoa sintetizatzea. Eta guk, zenbait artikulu argitaratu genituen, elkarrekin frantsesez argitaratu genituen. Eta zergatik frantsesez? Pentsatu genuen, tira, norbaitek interesa baldin badu katenan horietan, artikulua irakurri beharko dute. Eta batzuek aurkituko dute, beste hizkuntza batzuk ere badaudela munduan, eta ez ingelesa bakarrik. Badakita nahiko... umekeriatxo bat dela, ez? Baina iruditu zitzaigun divertigarria zela, eta horregatik argitaratu genuen frantsesez. Orain estrategia beraren bertsio moderno bat erakutsiko dizuet. Bi konposatu hauekin hasi ginen, kobrea, ja ikusten dugun nola funtzionatzen duen, eta beste estrategia bat litzateke, uztai edo eraztun batekin hastea, aurretik prestatua, aurre sintetizatua, eta gero kobre erantziko diogu, eta azkenean ziklo hauek sortuko dira. Beraz, bi estrategia ezberdin daude gaur egun katenanoa lortzeko, eta oso ondo funtzionatzen du. Horregatik katenanoa hauek sortzen hasi gara, hori aspaldi gertatu zen, berez, molekula horiek irudika ditzakegu edo ikusi ditzakegu. Teknika eder bat baitago, irudi hauek ematen dizkigunak, 3D motako irudiak dira molekula horienak. Kobredun sistema ikusten dugu hor berdez markatuta, eta behin kobreak kendu ondoren, espezia sortzen dugu, espezia asko zabalago bat, leku asko daukana, eta orduan bi uztai horiek, bi eraztun horiek mugitu egin daitezke, oso erraz gainera, eta horrela hasi ginen, edo abiatu ginen ikerkuntza arlo berri honetan, topologia kimikoa deitu genion horri. Eta espezie horiek garatzeko gai izan ginen. Ikuspegi topologiko batetik ez dira espezie trivialak, baina hori beste arlo bat da, beste alor bat da, eta naiz horretan sartuko. Espezie ezberdinak dauzkagu, katenano 2, katenano 3. Denbora asko pasatu genuen hor korapilotxo bat egiten beste irudi hori lortzeko. 6-7 urte izan genituen bat ere lehiakiderik gabe, beste inor etzen arlo honetan lanean ari. Eta urduritzen hasi ginen, ez? Pentsatzen genuen, baina zergatik ez da beste inor antzeko zerbait egiten saiatzen, ez daukate interesik. Horregatik ez daukagu lehiakiderik, baina 6-7 urteren ondoren, komunitatea, esnatu egin zen, ez dakit lo egonda zegoen edo, eta 10-15 urteren buruan askoz talde gehiago abiatu zen arlo berri honetan ere, topologia kimikoan, alegia.
topologia berriak oso ohikoak dira. DNA-ari erreparatzen baldin badiogu, zirkularra, biribila dena, bueno, horrek irudi topologiko asko sor ditzake, oso interesgarria. Gainera, hemen adibide pare bat ekarri dizkitzuet, hemen korapilo hori daukagu, irusta forma daukana, hori oso naturala da, eta beste katenano bat ere badaukagu hemen eskuinaldean, eta horrek, begira ze forma polita daukan. Eta errekor bat ere lortu genuen, HK97 virus bat da, baina, bueno, lasa egon zaitezte, ez gaitu kutsatuko, baina egitura hori lortu zuten. Virusaren bilgarri hori, eta hemen ikusten dugu kate moduko bat dela, ezta? Uztai batzuk ditu, proteinak direna, elkarri lotuta dauden uztaiak dira, edo eraztunak, eta, bueno, pixkat erdi aroko tresna haiek ekartzen dizkigu burura, ez da? Hola, sareta moduko bat zerbait da, ez? Bueno, babesteko, ez? Gorputza babesteko, eta erabat berriak. Arlo erabat berria. Orain, lehen makina molekularrari erreparatuko digu. Estrasburgen eraiki zen. Makina molekular horren printzipioa honako hau da. Saiatuko naiz azaltzen nola egin dezakegun sistema bat mugitzea. Beste edozein mugimendutan bezala, seinale bat igorriko diogu sistemari. Sistemari gustatzen ez bazaio egoera berri horri, desegonkortu egiten da. Eta nola reakzionatzen du? Mugituz, eta hori gertatzen ari da hemen. Kobrea daukagu hemen bat plus erakoa. Bi egoera ditu kobreak. Bat plus eta bi plus egoerak. Bat plus horretan, egoera horretan, nitrogenozko 4 atomori lotuta egotea gustatzen zaio kobreari. Eta hemen, bueno, danak pozik daude. Baina orain, seinale bat bialiko dut. Desegonkortu egingo dugu sistema. Eta 2 plus kobrea sortuko dugu. 2 plus kobrea askoz exigenteagoa da. Bere inguruan gauzak ondo egotea gustatzen zaio. Beraz, 2 plus kobreari gustatzen zaio 5 atomo egotea da. Nitrogenozko 5 atomo eta ez 4. Bigarren, 2 plus kobrea ez dago beraz bat ere pozik, desegonkortu egin da sistema hor. Eta uztaia hasiko da mugitzen. Eta beste atomo batzuk ikusiko ditugu, 2 atomo horien ordez sastuko dira sistemak. 2 plus kobre bat sortzeko oso pozik dagoena, 5 atomo baditu ere, nitrogenozko 5 atomo. Beraz, berriz ere, sistema egonkor bat daukagu, eta 2 plus kobrea bihurtuko da bat plus kobrea, eta berriz ere, bueno, pues, sistema, bueno, desegonkortuko da, ez da pozik egongo. Ikustagun bide hori, hemen, bat plus kobrea daukagu hor, gorriz, eta 2 plus berdez. Eta hemen, ikusten dugu, qué cosa más bonita. Elektroi bat, espezie egonkor bat sortuko dugu, ze uztai hori mugitzen hasiko da, biratzen hasiko da, hau da printzipioa. Baina badira ahulguneak, puntu ahulak daude, dana oso mantso dijoa, norabidearen gaineko kontrolik ez daukagu, baina holare ondo funtzionatzen du. Eta aldi berean, Stoddard eta Kaifer lankideek hau publikatu zuten lehen jaurtigailua.
jaurtigailu molekularra. Hemen ere uztai bat ikusten dugu gune berdetik gune gorrirantz eta itzuli egiten da berriz ere gune berdera. Eta hori gertatzea lortzen dugu seinaleak bidaliz. Seinale elektriko ez ari gara bide batez. Gero, aurrerago, 10-12 urte, duela 10-12 urte, beste artikulu bat argitaratu zuten, autore hauek, ez dakit aplikazioarek izango ote duen aurkikuntza honek, baina zer lortu zuten? Irakurtzea eta idaztea molekula hauek. Nanoelektrodoak zeuden mutur bakoitzean, espezie horren mutur bakoitzean, eta seinaleak erabiltzitzaketen uztai hori mugitzeko, urdin markatuta ikusten dugun hori. Uztaiari seinale bat ematen badiogu, alde berdera mugituko da, eta sistema hori irakurri egin dezakegu jarduera elektromagnetikoari erreparatuz gero. Eta lortu dezakegu, portaera guk nahi duguna izatea. Idatzi egin dezakegu uztaia bere posizio, jatorrizko posizioan mantenduz, eta gero berriz irakurri egin dezakegu sistema jarduera elektromagnetikoa aztertuz, eta sistema eliminatu ero kendu dezakegu erabait, desagerrarazi. Eta, aurkikuntza, ederra izan da. Baina, zer gertatzen da, gauzak 100 aldiz, 1000 aldiz errepikatzen baldin baditugu, sistemak ondatu egiten dira, zen molekulek asko sufritzen dute, seinale horiek bialtzen ari garen bitartean, seinale elektriko horiek aplikatzen ari garen bakoitzean. Amaiera iristen ari naiz, baina, bukatu horretik, gustatuko litzaidake duela gutxi egin dugun zerbait aurkeztea, lankideen arreta jaso baitu, zelula artifizial bat, hobeto esan da, muskulu artifizial bat, gihar artifizial bat. Gure muskulu artifiziala ulertu aurretik, ulertu beharko dugu nola funtzionatzen duten benetakoek. Ez da kontrakzio bat eta zabaltze bat edo laxatze bat egiten duena, ez, filamentua dauzkagu hor, nahiko lodiak hor erdigunean daudenak, sistemaren erdigunean daudenean, eta horiek mugitzen direnean batzue besten aurrean, orduan muskulua ingo da, edo erlaxatu, edo bildu. ATP erabiliko dugu biltzen den kasuan, eta erlaxatzen denean, dena jatorrizko edo hasierako posizio horretara voltatuko da. Horrela funtzionatzen dute gure gihar naturalak, muskulu naturalak, eta guk horren erreprodukzio bat egina izan genuen. Guk honi deitzen diogu rotaxanoaren dimeroa. 2 unitate ditugu hemen, eta unitate horiek elkarri lotuta daude, baina aldi berean ez daude lotuta. Ikuspegi mekanikotik lotuta daude, baina sistema konplexua da, eta ez zaituztet horrekin aspertuko, ez dute sistema osoa deskribatuko, baina oso sinplearen zerbait egin dezakegu. Sistema hori kontraitu egin dezakegu 8 nanometrotik 6 nanometrora, nola seinale bat bidaliz. Eta gero bueltatu gaitezke 8 nanometro horietara. Eta hemen seinale kimikoak bialtzen ari gara. ATP-arekin biologian egin oidan bezala. Eta horrek alor berri bat zabaldu du, eremu berri bat zabaldu du, eta hemen talde ezberdinak ikertzen ari dira, ikusteko nola sintetizatu materialak, ehunak, horietanak bildu edo kontraditu daitezke eta laxatu daitezke. Atal zientifikoa bukatzera egingo dut orain, eta horretarako deskribituko dut lehen motor birakaria, baina argiak bultzatua. Feringak garotu zuen, taldearekin batera, Groeningenen, alegia Herbeheretako iparraldean,
beraiek lan ederra egin dute, fotokimikariak dira beraiek, alegia, molekulak sortzen dituzte, eta gero ikertzen duten nola reakzionatzen duten molekula hoiek argia jasotzen dutenean. Oso konplexua da, eta enaiz horretan ere sartuko, etasunetan behintzat, baina badute bideo labur bat, eta espero dute gustoko izango duzuela. Hemen lotura bikoitz bat daukagu bi zatiren artean. Bat hemen daukazue, bestea beste puntu horretan. Sistema autoantolatu egiten da. Antolamendua aldatu egingo du. Noiz seinale bat jasotzen duenean, kasu horretan, seinale termikoa izango da. 4 seinale beharko dira sistema bira dadin. 360 gradu bira dadin. Argia ikusi dugu, behin, bitan, 3 bider, eta bira osoa egin dugu. Arratsalde oso bat behar du, bira osoa egiteko. Hori hasieran, orain nanosegundu bat besterik ez du behar, beraz, sistema asko hobetu da, eta biratze abiadura oso altua da, orain. Eta horrek esan nahi du, saiatuz, lanean jarraitzen baldin badugu, denbora asko eta alegin handi egiten baldin badugu, diru asko ere bai, orduan sistemak hobetu egin daitezkeela frogatzen ari gara. Eta guri iruditzen zaigu sistema hori harrigarria dela. Eta bukatzera noa orain bai, eta amaitzeko nire eskerrona adierazi nahi dut. Hemen lan kolektiboa dago, talde lana dago, emaitzak taldearenak dira. Eta jende asko ari dira lanean arlo honetan, ni zuekin hizketan ari naiz gaur, baina naiz bakarra, enaiz lan horretan parte hartu duen bakarra, alegin hori egin duena, unibertsitatean behar duten asko eta asko, haiek gabe enengoke ni hemen, CNRS ere ikaragarri lagundu digu, Europako komunitateak ere oso eskuzabalak izan dira gurekin, ni gaur institutu berri batean ari naiz lanean, Xamagilenek sortua, nire eskerrona adierazi nahi nioke baitare Northwestern Unibertsitateari, ze esan zidatenean, erretiro hartu behar nuenean, eta nik enuen erretiratu nahi, Northwestern Unibertsitateak lanpostu bat eskaini zien, eta hiei esker lanean jarraitzen dut. Mila esker baitare nire lagun eta mentorari, Xamagileneri, Malcolm L. Greeni, nire familiari, nire irakaslei, eta zuei ere bai, mila esker zuen arretagatik.